Zapatuaz geroztik eskoriatzarrak ofizialki jaietan murgilduta daude. San Pedro jaiak ospatzen ari dira. Are gehiago, egu bakoitzean festagiroan murgilduta dabiltza. Gaurkoan dute jaietako azkenengo eguna festarako gogoa, ez da eskoriatzan falta. Eta aurtengo jaiak Euskal Jai egunarekin borobilduko dituzte eta ditugu. Jaigiroa izango da nagusi, egun honetan dantzariak, trikitilariak, sagardoa, taloak, egun oparoa dugu aurretik. Zu prest daude, Aitor? Prest! Ni ere bai. Bagoazen. Bat. Bai.
taloari jo, hemen dauzkagu fin talogileak, taloak egiten, zer mun zaizarte? Ondo, bero apur bat badauku, baina, hemen gabitz. Ondo, batzuk punta gara eta ondo. Esan didatenez, bailarako talo honenak Eskoriatzan egiten dira. Zeintzuk dira sekretuak edo? Masia eta gero, holan, kolpeka fan da zabaltzia, baina, hemen beteranu ekitzen dagoen masia eta hori da, sekretue. Agian osagaietan dago sekretua? Zenbat irin erabili behar izaten da olako egun batean? Ideia epez. Hori, galdetu pasauke masia itxen da bitzen nahi, nik hemen kolpia bagarrik emute itxut. Galdetuko diet. Eta ze zaporetako taloak dauzkagu gaur? Txistorria eta txitsarria nidak itxetela. Zuk probatu duzu baten bat? Nahi zen gare eta ederrak dauz. Oso gozuak. Mil esker. Eta atzo arratsaldean danborrak astindu zituzten herriko txikien danborradan ekitaldiak eta hemen plazan amaitu zuten. Gero aparta. Unek esan zuten ez, beraien kantu favoritoa txispun izan zen. Zer esaten duztazu? Zapatu bat geroztik Eskoriatzarrak. Idoiak esaten duz, apur bat zaindaz, zela guk bera bigalderatxo itxeko eta saioa azteko gurekin. Hementxe gaude Euskal Jai eguna ospatzen, Idoia zuek ere bazarete protagonista Euskal dantzak badirelako tradizioa eta San Pedroetan badaukate, hoi bezala beraien lekua. Zeu irakasle hementxe dituzu dantzare guztiak, aurtengoan baina dantza saioa berezia prestatu duzue. Bai, nahi izan dugu aurten pixkat herrizek parte hartzia be bai, azkenien Euskal Jai izan da, danon egun bat izan da, ez izatea dantzataldian emanaldi bat bakarrik baizik eta danok nahi da den danak dantzatu da urterke plazara. Beste urte batzuetan egin dituzue dantza ezberdinak taldeka, oraingoa baina erromeria bat eta gaur egiten duen beroarekin ausartako azarete hori planteatuta hemen herrian. Bai, ez dakiko gaur jende asko animauko dan gurekin batera dantzatzen ez, nik uste danak kerizeetan gerauko dirala, baina behintzat gonbitia badake dantzara urtetzeko. Hementxe dena prest daukazue trikitilariak hortxe goian, bere alagongo gara beraiekin ere bai. Hementxe badituzu dantzan egiteko, zein dantza ingo dituzu erromeria honetan, fandango, harina horietatik kanpo ere beste batzuk bai? Bai, batez be plaza noikuak dirazenak, ez lantzeko inauteri xabe bai, borobila, txapeloa, zazpila hausi, danetik eneukiko, batez be jendia animatzeko dantzara, ez dugu landantza oso zailik bezai aterako. Badira batzuk, ez dakit herritarrak gerizpean gustora daude, jaiak aurrera egin ala bixamon puntu bat ere badago, festarako gogoa bai, eta Idoia, gaurkoan sorpresa txiki bat ere aurreratu egingo dugu, iluntzerako prestatu duzue izan ere, orain urte asko Eskoriatzan egitezen dantza bat berreskuratu duzue. Bai, ez dakigu oikua zan itxia duz, baina bintzat bihar gazkito pau dago zigor dantza titulo horrekin, eta ustaian batian itxen nomen zan, eta kurso hasien eukegun esmua, hori ateratzeko ustaiak batian bertan, eta ber, zehose itxia lortzen dugun gaur. Nortzuk egingo duzue zigor dantza hori, nola egin dituzue prestatu eta entxegulan guzti horiek? Ba, ingo dabe nagusixenek, taldeko nagusixenek, pizkat eskarmentu gehiago dakenek dantzan. Eta indoguna izan da, jaso ditzugun testigantzekin eta eskoitzan oinarrizkoak direzen badibez kintxuen soko dantzako pausuekin eta olako berrasmaketa bat indo, eta hori dantzatuko dugu. Bakoitzak zigor bana eruango dugu, zigorra bintzat jakin dugu zedan, zan alako makiluze eta meia latigo estiluan edo erabiltzen zena, eta hori bai edukiko dugu zigor dantzan. Argi dagoena da Idoia dantzari gaurkoan ez dela faltako, beroa dantzaz blai bustiko dugu Eskoriatzan, herritarrak hortxe daude, gorputzari azitzeko trikitilariak prest zuek ere bai, zuena da plaza, eskerrik asko Idoia. Eskerrik asko. Eguerdion danoi, ederra dago dantzan eitzeko batez be. Hemen ikusten duzu zuen zeme alabak, egizau zemia baino, loba, danetik,
Eta bueno, guk konbidapena luzatu gure dutzuago, zuepe dantzan inda izuen. Dantza batzuk ez duzu ezautuko, baina beste batzuk bai. Orduan, anima hau, gurekin dantzan itxera, da dantzan itxen da benak, eukiko dau, ur txorrotala fresko bat, gainera. Hortarako dauko hor langile prestu bat, eta anima hau, dantzan nahi ur txorrotala jaso, eta ondo pasau. Ia, aztera goiez. Bueno, badanok zirkulo baten gelditzuko gara, eta 7 jauzi, ingo dugu. Barkatu, ujuka, borobila ingo. Borobila. Bueno, eta iparraldean jarraitzen dugu, egingo dugu. Pikata Ibatz!
Bueno, eta hoin, marmutz egin dugu. Begira, animatzen bazari dantzara, hor daukagu bihargina fin, ur hotza botatzen. Bueno, eta horrengoa erreza izango da. Tio, tia, aitxitxa, mama, talarentzako. Hau izango da, balsa, bakizue. Alde batetik bestera, hola, balsa. Hau edo zeinek daki, A ver, churrosta da bato, Ramón mandako. Hola, nola, bota ule. Bueno, eta bain zozer mogidu haue, soltekue, handan gotxo bat egin dugu, Bueno, bikote, zue bai animatu zaretela, banda guarina eskuak altxa eta dantzara. Balsa da. Eta eskerri nire gainera esaten, gure zue urten dantzara eta gu urten. Horixe delako aurtengo Euskal Jai Egunetan dantzan saio honen helburuetako bat, herritarrak ere parte hartzea bertan. Hori da, danon astuta bine gade, herrikoak, eskaitzarrak.
Bueno, baina zuek, baserritar jantzita gaurkoan ez zarete atara plazara. Ez gara, lehen eitxe gauen hori. Baina, bueno, alatare bihotza baserritxarra dauko, herritarra. Bihotza baserritarra orduan gaurko egunerako, aproposa Euskal eguna tradizioa gaurko beroari aurre egiteko zer? Busti, dutxa eta keizpetan abaniko. Da ura eran. Bueno, bikote, hartu pixka bat freskotasun hori, indarrak berriz ere gero plazara dantzan zartzeko. Eskerrik asko da ondo segi. Zeuei, venga, agur. Eta Gipuzko barrenetik, iparraldera goiez. Zazpi jauzi.
Eta eguerdiko ordu bero honeitan ez dau, sagardo bezainonik, ez da rixe pixkat freskatzeko. Hemen dauzko sagardo giliek, ze moduz? Ondo, primeran, urtero bezala, oso ondo. Euskal Jaiaren eguna, San Pedroetan, giro onenian eta eguna onenian. Eta ze moduzko sagardoa daukotzu hemen kupelontan? Ba, niri gustokua oso ona. Freskua eta saborie dauke oso ona. Eta badau neikue hain kupel txiki baten eskoriatza da nandako? Bai, kopel txikia da, baina ez. Dauke kabida die, txartzen da litro mordo bat. Ondo, zuk probau dozu ja, ona dau? Bai, ni lehenengoti, da nire eta gau nire gustokua oso ona dau. A ber, txotx bat kamarientzat? Hore inda dau. Oso ondo. Primeran, eta atzo arratzaldien, kuadrilen artien, eskoriatzako 12. banderia jokatu zen, 4 joku eta gero errekan finala. Norgehiagokan ibili zien, leia bizi zen. Pikea nagusi, tramparen bat ere bai, agian ikusiko dugu zer kontatzen diguten. Bueno, zer, jolasen bat irabazi dozue momentuz? Bai, lehena eta bigarrena. Ondo, eta hemen zela fan jatzue? Bueno, hemen itxak jauzi inaz, baina bastante ondo. Ez da erraixa, Ez, lagan ditzen dago bastante. Bueno, azera nik ez dut beldur pixka batea, zabe hostixa bajo beginen edo, baina gero jain dugu eta bastante ondo, erraixa. Asko lagantzen dau? Bueno, es que daukot esperientzia Irlandan indon lan 3 hilabete eta bueno, horrekin konparauta bezebe, así que gaunaz lasai, ba, osea... Hemos ikuste itxesu orokorren kuadrilak, zeintzuk irabaziko daueo? A ver, nos clasificamos finalerako, seguro. Indo oso ondo aurten. Bai. Eta faltadien jolasetarako, ze espektatiba edo? Oin ez dakigu zein doi, baina gero errekara fijo jetxin bigarela. Bueno, ze moz gabitz jolasetan? Ondo pasatzen gaiz, bero pixka, baina ondo. Pixka bat? Asko. Ze moz moldetan zari hemen? Da apur bat zaila, baina ondo indo. Moldaugar ez dagoela gizki, zaben pixka peligroso, baina ondo, Moldaugar. Zen bagarrena geratu zare? Lehenak beti. Lehenak geratu zare, zorionak. Zemuz ikuste dituzue kuadrilak, formal da bitz? Bai, bueno, daneti dago. Batzuk jarraiketan dago trampak itxen baina, bueno, giro politxa dago eta animauta da bitz, orduen gube posik. Beste taldiek zemuz ikuste dituzue? Flojo. Gurekin koparauta oso flojo. Egon da deskalifikazioaren bat edo beste, ze iritzi horren inguruen? Berezitza. Ba, nire mundu sensazioa inoiz, baina trampa gutxi hau indiela. Tramparen bat? Ba, ez. Eta asmoik? Momentuz ez. Trampak ezin, mesedez. Hori da, formal ibiltzeko. Zuik ez da zu orden trampaikin? Ez, gu formal. Mugare honena.
Euskal Jai egun honetan ospatzen, eta gaurkoan ere giroa bero-bero, baina zuek ere are beroago jartzen bazabiltzate. Hori da, guk beti musika ipintzen dugu. Ezan ere ez dago jairik musikari gabe, eta gaurkoan tradizioa oinarri den honetan, trikitixak, pandero doinuak ezin dute utxik egin. Hori da. Hoxe da gure biherra eta gustora itzen dugu. Urtero gustora etortzen gara eskoitzara. Urte makinatxo bat bazabiltzate zuek hemen Eskoriatzako trikitixa eskola honetan, ez da? Bai, bitxu, aurten 91 urte egin du zen, urtarrilean 8 zen usteot, okarrezpan hau, eta bueno, bagabiz. Gaurkoan gainera formatua berezia da, kalejira falta motako dute orain herritarrek, baina lasai egon daitezela gero etorriko da ere bai, ez da? Bai, aurtengoa berezizia izen da, pentsau dugu, idoiaz batera holan repertoriotxo bat, bai gaztiek dantzan itxeko eta bai herriko jentie parte hartzeko, ez die betiko dantza tradizionalak beste dantzan batzu be nahaztauta da ostartien, mundu guztisek eitzeko moduko dantza bat. Hortxe ikusi ditugu, herritar batzuk hausartere bai animatu direla, eskuak gora igo, hankak astintu eta dantzan egiten. Bai, gainera merito doblie daukeen, ze, klaro, pentsaizu, dantza honek eitiaz aparte, gaur daukogun temperaturiak egin, itzela da meritue. Aipatu duzu temperatura, dantzariak hartu dute atxeden, freskatu dira ur pixka bateran dute, eta prest daude berriz plazan dantzan egiteko, zeure zain daude, Adolfo, zeure eta zeure bikide hauen alde, beraz, aurrera. Bale, eskerrik asko, jarraituko. Bueno, listo? Ondo freskatu da danak, eta txapelua, egin gau. Hurrengo bastango eskudantza, Naparrera goiez, bakizue, eskuak holan, eskuetako koordinazio hori zelan darabizuen.
Eta pulkatxo bat egin du, eskutik. ¿Listo? Bota ura, bota ura, bota ura. Bueno, eta barriro, Naparrora goiaz. Lantzeko 8 hiru. Txegaz, talogiletako batekin, zen modu, zelan doi egume? Oso ondo, baina bero larregi egiten du talua jateko ere bai. Talua jateko ere bai. Jende asko gerturatu da? Bai, nik ez duen espera inbeste jente. Espero nuen jentea playara eta hola joatia, baina ez. Festa honetan jentea responditzen du ondo. Giro ederra dau. Eta zuzabitzoin bertan prestatzen, ze zapore? Txitxarra prejitzen ari nahi. Oso ondo. Eta zein da zure zaporei gustokuena? Zure zapore gustokuena? Talua txokolateakin. Txokolatiaz, behitu? Txokolaterik. Beti astutzen zaigu. Eta zein da sekretua talo on baterako? Ondo masia egin. Ogia baldin badakizu egiten, taluaren masa be edertu egitengo da. Oso ondo ba, eskerrik asko. Eta atzo atzaldien, umien tanborra dauki gauen, on behien kalien hasi zen, eta gero plazaraino etorri zien. Euren abesti gustokoena, txispun izan zala esaskuen. Atzalde onda no, izen moduz? Ondo. Ondo pasau zuetan borradan? Bai. Ta kontau, zenbaten sai hau bida, holan eskoitzako jaixetan urteteko? Bueno, 6 edo 7.
Eta zeintzuk etorri dezuek ikustera? Bueno, ni nire familia, nire aita, nire ama da. Gure aita, gure ama, gure familia. Zer moduz pasado zue? Ondo. Bai, oso ondo. Zer da gehixen gustau jatzuena, tanborradatik? Oso gustau jatera izen da tanborra josia. Bueno, eta zeintzu da hemen zuek ikusteko, zeintzuk etorri die? Nire ama eta nire aita eta nire aitite. Nire gurasuak eta nire arreba. Zer da gehixen gustau jatzuena, gaurko egunetik? Egotia jendia ikusten eta ondo pasetia. Egotia plaza. Zein da tanborra ondo joteko sekretue? Inobez, entrenatzea. Eta nun entreneta zuen, nun ensaieta zuen? Hemen. Hemen txe dano batera? Bai. Eta zer da gehixen gustau jatzuena gaurko egunetik? Dana. Kaixo neskak, ondo pasado zue tanborradan? Bai, oso ondo. Zeintzuk etorri dezuek ikustera? Familiarra. Nire gurasuak eta nire aituna mona. Nire gurasuak eta nire primak eta nire primak eta nire tibak. Jendazko. Bai. Oso ondo. Bero pasado zue? Bai, asko. Eskerrak kuria botaten ibilitia. Ja. Zein da tanborra ondo joteko sekretua? Ensaiotara etortia eta Adi egotia eta bebai fuerte jotia bestela ez da zentzuten. Gainera urtietan egoten bazara tanborra joten jaukotzu esperientzia eta bintzat jasoriez apuran lasai xau dakitzulako. Eta bakitzu abestixak. Abesti gehienak. Zuek urte asko dero jezue tanborra joten? Ni hasi nintzen 3 urtekin eta onarte, 11 urtein arte. Nik ez dakit noiz izatzen nintzen, baina bai, jadakit abesti danak buruz. Zein da zuen abesti gustokuena? Txispun, ja nire bai, txispun. Delantan zapuratitzek eta. Ondo ensaiatu urten zare, edo urduri? Urduri. Eta on ja bukatute, ondo pasado zue, ez? Bai, Oso ondo, bai. super. Egu ginen sukaldariak, botatzen. Ze sukaldariak egixe da? Gominolak eta botatzen. Ze daukotzu hemen jateko oin, ze mundotzue? Gozokixak, Gozokixak eta paketiak eta... Antolakuntzan ibili zarazu, kontau pixkat, zelan izen da aurretik dana prestatzie eta oin bapatien dana tanborradan urtetie? Bueno, esperientzia politxa eta intentsua. Ekaina hasieran hasi ginen ensaioekin, 2 ensaio hastien, ordu erdi bateko ensaioak, eta 105 batume egon gare, eta gaurko hori martxan jartia, apurtxo zaila izan da, egualdixak azkenin ez dau lagundu, bero indau, baina fumigadorakin, urakin eta moldatu gare, eta indau. Nik uste ondo pasatu dula, eta ondo egon da latzaldia. Ibilbidea pixkat motzago izen da, beruegatik? Bai, beruagatik induna da pixka bat moztu, kiroldegitxik hasi beharrien hasi gare frontoitxik, eta nik uste dut berotasunan barruan danok ondo aguantau dugula, txikixenetatik nauzixenetaraino. Zeizeten da zure momentu gustokuena olako tanborrada baten, aurreko ensaioek, egune bera? Ensaioa politxak izaten da, azkenen umiak ilusioak indatoz, eta eguna bera be politxa izaten da, intensua izaten da antolatzaile hontzako, baina oin plazerra da, dana ondo urten dela, eta herritxar guztiak egoten dela beti ikusten, eta azkenen horrek emuten da bindarra, urren gurtien be antolatzen jarraitzeko. Eta ume pilo bat apuntau die. Bai. Egisa esan, txiki-txikitxetatik, 3 urte daukienetik, gure da bi apuntau, eta 4 azten gare, eta posik, 5 bataio deukidu, eta oso posik, bai. Eneritz eta Josemi hementxe alboan ditut, 2 eskoriatzar eta gaurkoan hemen alboan zaudete izan ere eskoriatzak badaukalako ere zerki bat, baina aurtengo San Pedroetan herritarren aurrean bertsio berezi bat edo aurkeztu duzu, ezta? Izan ere Bergarako Aurien estudioan grabatu duzue,
tartean, zuek musika eskolakoak eta abesbatzakoak lehen ere Gorosarri abesbatzan parte hartutakoak parte hartu duzuelako. Bai, horixe da, bai. Anginen bandakuak, bueno, eta gero korokoa bebai, maiatzan aldien edo, irula oaztien, osten eta ostiraletan, instrumentuz, berrixa grabetako, ino berrixa grabetako. Bueno, zeu musika bandako kide bezala, Jose Mistegu abesbatzako kide bezala, gaur egun Eskoriatzak badauka abesbatza, baina zuek Gorosarri abesbatzakoak, ezta? 51 bederatzi lagunero batu zineten. Bai, horrela da. Zein gauen Gorosarri abesbatzakoak, eta gero musika eskolako jende bate bai lagundu dugu abezen. Horik ez Gorosarri abesbatza bera ja desagertuta dago. Orduen, expresamente, montau du barriro, inuan asuntuatik. Eta zuek esango idazue, baina zuzen banabil gainera, 3 ahotsetara grabatu duzue. Bai, 3 ahotsetara. Lehen hau, 1995 useo zela grabo gendun 2 ahotsetara. Baina grabazin oso hemen lehenako kiosko sarriaren gauan. Eta oin ja indo estudio batzuetan Bergaran, estudio zauin, eta beste modu baten. Eta betiko bertsioaz gain egin duzu rock bertsio bat ere bai Eskoriatzako San Pedro jai honetan, ozen entzun duguna txosnagunetan, tabernetan, eta helburu badena ere gazteentzako kultur transmisio hori egitea. Hori da, Aitor Moreno, irakaslia, musika eskolakoa, bertsio politxa injau, konborako, eta bai txosnetan entzun da tabernetan eta, bai. Bueno, abikote hortxe gongo dira, pantailaz bestalde daudenak ere bezerki horretaz gozatzeko prest, San Pedro bezperagunean aurten jaien hasieran hemen txigon ginegu, dena jaso genuen, eta gozatzea besterik ez zaigu gelditzen. Azkena aprobetxagun, hau da errezena, eskutik heldu eta jazta, ez da besterik indian. A ber, aitatxo, amatxo, eskutik heldu eta bagoiez. Ondo pasau, Eskoitzako feixetan, agur!
Primeran, aritu gara Eskoriatzarrekin batera hemen herriko plazatik, bero bai, baina festarako gogoa falta da. Azkenengo txampa bizi izan dugu beraiekin eta horrelaxe, agurtuko ditugu aurtengo San Pedro jaiak. Prestatu mozorroak, ze Laister elgetan ikusiko elkar.